inberdu dana, ura, bakizu, gero osagaiak eta hor bukaran agertzen dira, hemen osagai pilo bat daude, orduan gomendioa, ni beti esaten dizudan, hartu, eta argazki bat atara, gero agertzen dienen osagaia mobil atera, eta pak, argazki atera, eta holan ez duzu apuntatzen ibili beharrik. Bueno, baingo duguna da, gurina, ur honetan, urtu ingo dugu. Irakiten jarriko da, urtuko da gurina, eta gero esneotza gehituko diogu. Segatik, nik hemen oin legami freskoa erabili behar dut. Eta hau bero-beroa botatzen badiogu, legamia hilingo denuke. Orduan, esneotza gehitzean, egiten duguna da, postu likido hau, eta ero, gure legami gaixoari minik ez diego ingo. Irina, aldala hemen, bakizue, okin gintzan da erabiltzen diene, gaur egun irinak eta ezberdinak eta badezkagu saltokitan da, okin gintzarako olako irin bat hartu eta badaukazu. Legami freskoa, hemen daude gutxi gora era 15 gramo. Izango bazan legami lehorra, 4-5 gramokin neikua izango zen, bale? Baina legami lehorra okindeikoa, hau ez. Hau da, bizkotxoak eta itxeko erabiltzen da legami hautza, hau ez dugu behar. Ogi eite hau gerorako. Eta azukrea botako dugu, glas azukrea, ze badaukate olako goxo ikutu bat, gatz pixka bat, eta, oin, izan dakoa. Likido batako dugu eta martxan jarriko dugu. Gero arrautza banan-banaka jungo gara gehitzen, eta ero landu in behar da. Olako katxarro bat izan ezkero, 10 minutu gehi, gero ikusiko zuen ateratzen da olako ore itxaskor bat, baina pixkanaka gero atera eta kanpoan lantzen hasiko gara, lantzen, da ikusiko zuen pixkanaka nola askatuko zaigun eskuetatik, eta lixu geratuko zaigun, eta prest, gero altzatzen usteko pare bat ordu gutxienez hasiera. Bueno, likidoa hemen ja dagoeneko, hau nik eta nuen errezeta liburu batetik, eta jartzen du 50 marradutan dagoenean esnea, hemengo likidoa, baina gutxi gora era esnea hotza gehitu diogunez, nik uste dut ostuko zitzaigula. Bueno, baina hartu, eta hemen, lantzen jungo gara. Eta bestela, espadako zuelako tramankulo bat, katillu batean, eta eskuekin arrautza gorriko pare bat, lehenengo bat, zurgatzen duenean, beste botako diogu, eta ero utziko diogu, ja hemen lantzen. Hemen ingo dana, katillu batean, gero hemen utziko dugu, altzatzen, esan bezala, sukaldean, toki epel batean, pare bat orduz. Olio, pixka botako diok, txorretak endu zaio. Pixka botako dio, zerrez, Eta margotuko dugu, eta hemen plastikoarekin, esan dakoa, haionen ekonomikan onduan, 40 minutuan, ja altzatua. Beste sukalde normaletan da holan ekonomika gabe, ordu pare bat, Bueno, lagunok, hau da momentua, eta nik hau ikasi behar izan dut. Egia da, lehen olako horeak eta etxean eta iten ituenean, beti, atatzen zuen mendik eta gana itxaskor eta lehenengo egiten duzuna da, irina gota. Pum! Eta egia da, gero irinakin, ez dala itxasten. Orduan, eraztuen hartu, eta hauenik ikasi nuen, gozogiletan horretan egiten da. Erakutsi zian, honekoin, hemen landu inberdu. Lantza bat hartu, eta, lanketa bat hartu behar dela hemen, eta ikusiko zuen, nola, inungo trampari gabe, hain dana, justu zuen nola, hau da, hori, zurretik atatzen dien, zintzilikario modukoa, holako zerbait itxaskor da. Gomina. Hori da, gomina antzekoa hori da parkatu. Jo, eskerra jaina. Eta oin, holan boten behar da. Ta, landu, eta venga. Hor bestaldean okinen babadao, mesedez idatzi. Guk hau egiten nahi garen ogi hau balio du. Hot dogan ogia egiteko, guk gaur erabiliko ditu moldeak luzenga direlako, baina bestela hamburguesan ogia berdina da, errezeta berdina da. Hamburguesan nahi izan ezkero, holan bola forma eman, eta berdina, ogi berdina. Sesamo hazi batzu gainetik edo ez, pixka... Hori da. Izan behar azkenean, jotokan ogia bada zerbait, gu oso Amerika hartzen du, baina kontutan izan behar dugu, hau Europatik eraman zala, hemendik Europatik Ameriketara juntzien kanpotarrak. Alemaniarrak. Bai, beraien errezetak eman zituzten, eta ogi hau izan behar da hori bada, boio antzeko ogi bat, baina zaporea holan gehi ez daukez, ez dio saltxitxai, aragiai da, ez dio
kendu behar. Eta hasik eta erabilia aldie, baina neurrian. Eta hau, 2 ordu ondoren, horrela geratzen. Uste duzue, aldea. Guk zaio hasi baino lehenago etorri gara, eta martxan jarri dugu hau, iskinatean utziko dut. Eta hemendik oinatarako ditugu gutxi gora bera 6 bat bola edo holan. Eta ingo dituguna da, landu pixkat, eta ero, hauek daukaten molde batzuk berezia saltzen dituzte, hortarako. Eta bestela, nahi baituzue holan, txakur beroz, hot dog forma originala eman nahi, beraiek uste bada hola hor interneten ikusi nuen, holako moldeak ez baituzue, aluminio paperarekin. Aluminio paperarekin inaldozu itxasontzio txalupa forma hori eman, eta hortik gero hor jarri bola hauek, pixkatolan luzetuta lehenko bolain, bolengo dugu, gero luzatu, pixkatolan, eta honek eta molde horietan jarri eta listo. Uste nire zu beste trampa txiki bat egiten. Hemen, holan, buelta eman da gero, bueno, hau da moldea esaten dizuena, gero plastikoa jarri. Eta programa hasieran ze aldarrikatu zozuk gaur. Presa barikaiko ginela, eta guain presa sartzen nahi Ni nahi presa sartzen, ni nahi aurreratzen lanak. Alik eta azkarren jateko, ez da? Alik eta azkarren jateko. Honi ingo dioguna da, esne pixkatekin margotuko ditugu, ze azkenean hone baukate olako kolore gorriska bat. 220 labea gutxi gora era ustut 15 minutuan einde izango ditugu lauek. Bueno, hemen espadaukazu esandakoa, hemen ingo zaiguna da, espadauko guk daukagun moldea bezalakoa, hau ingo zaigu zabaldu gehiago eta ez dira dana berdinak ero, perfektuak ero geratuko, baina berdin da, etxekua da, eta esandakoa, egiten badugu bola formarekin, badaude baita olako molde batzu silikonazkoak, holan borobilda, dira izango zen ogi honekin, hamburguesa ogia etxean itea erresa da. Gero izango zen berriro esnearekin o esnea eta arrautzarekin margotu, sesamo pixka bat gainetik bota nahi izan ezkero, eta labean 15 minutuan, hau gainera gero, behin arrotuta daudenean nahi izan ezkero, ero egin eta izoztu, ero arrotuta izozgailuan sartuta, uste dut gero beberdin ingatzen dela. Mira lagunek, hauek gu bezala imperfektoa dira, etxekoak. Osea, bat atea daulan, hau... Ni perfektoak ikuste jot zigor. Ja, baina. Enetan. Gatza. Bitxo, nahi hemen lurrun ateako doitxo, Eta 2 buelta. Hau guztiz ez dugu, ze hau, azkenean da gero, liburu bat bezala atarako dugu, eta hemen bitartean, hau jungoa sartzen, txos, holan bete eta bueno, hau, beraien pelikuletan agertuko zen gero, biberoiak. Hoi da. Eta bat ziapeak inda beste, hori da, ero mahonesak inolan, dana zikinduta, eta zaten genduen atzo. Noizean bainolakoak egin bardia. Beti, gu, etxean egia egunerokoten zenuean, gure etxean garbi jaten dela, eta hori baina. Olakoak, hori, astegukara daukagu hor, bihar, etxean egoteko,